Badakizue hemen ebaluaketari ematen diogun garrantzia eta behin eta berriro ebaluatzen ari garela, eta ebaluaketa horrek eramaten gaitu aldaketatxo batzuk ere planteatzera. Aldaketak ez dira gauzak txarto egiten ari garelako, baizik eta hobetu dezakegulako, eta hori izan behar da beti gure helburua hobetzea. Hirugarren mailan alde batetik frantsesa eta ingelesa jarraitzen dugu eskaintzen berdin-berdin, hautazkoak dira 2 ordu gehigarri bai ingelesean edo frantsesean. Gero, matematika 2 aukeran izango ditugu. Bata da matematika akademikoa deitzuko diogu eta besteari matematika aplikatua. Eta hirugarren aldaketa da gizarte datorren ikasturtean izango ditugula 2 aukera. Bat, gizarte edo social science ingelesez orain arte eskaini dugun bezala, baina horrez gain egongo da gizarte euskaraz ere. Laugarren mailan jarraitzen dugu ere hemen izaten frantsesa eta ingelesa gehigarri bezala, 2 orduko gehigarri bezala, gero dauzkagu aukerazkoak bai ekonomia eta bai biogeo orain arte eskaini dugun bezala, baina gero fisika, kimika eta artea. Hau da, lehen latina zegoen tokian, orain arteaz jarri dugu. Horrez gain, matematikarako ere edukiko dituzte 2 aukera, hirugarren mailan bezala, matematika akademikoa eta matematika aplikatua. Eta gizarten ere edukiko dute social scienceekin jarraitzeko aukera, ingelesez gizarte edo euskaraz egiteko aukera. Hasieran esan dudan bezala, esan dut ebaluaketa jarraitua gure arma potentenetarikoa dela, eta horri erantzunez, apurtxoa kontuan eukiz zer bide daramagun eta zertan hobetu dezakegun, erabaki dugulako aniztasunari erantzuteko alditxugun neurri guztiak erabili behar ditugula. Pentsatzen dugu mundu guztiak ez duela profil berdina eta mundu guztiak ez daukala etorkizunerako ilusio berdina. Matematikan adibidez, mundu guztiak ez dauzka behar berdinak. Batzuk nahi dute matematikan sakondu, jarraitu nahi dutelako bagian matematikarekin erlazionatuta dagoen bide batetik, eta beste batzuk nahi dute matematika ere landu, baina ez dute nahi horrelako sakontasunik. Gauza da, eta hau oso importantea da, 2 matematiketan landuko dela 3. mailako edo 4. mailako kurrikuluna. Alde horretatik ziurtatuko dugu landuko dutela landu behar den materiala. Une batean egin genuen apostua social science ingelesez emateko, eta egiten duguna da ebaluatu eta entzun jendeari, entzun gure ikasleei, familiei, irakasleei eta erabakiak hartzekoan. Eta pentsatzen dugu egokia dela orain aldugunez eskaintzea euskaraz ere. 2 hizkuntzetan landuko dituzten eduki berdinak, kurrikulum berbera, baina batek egingo du ingelesez eta besteak euskaraz. Frantsesa eta ingelesaren asuntoan jarraituko dugu, hasi genuen apostuarekin, eta ingeleseko 2 ordu gehigarri eskainiko ditugu nahi duenarentzat, baina hasi zirenentzat frantsesarekin utziko diegu ere bukatzen, frantsesarekin nahi baldin badute, eta edukiko dituzte 2 ordu horiek. Aukeran. Beste gauza bat, orain gaude aukeratzeko unean. Gero aukeraketak eta gero irakurketa bat egin behar da aukeraketa horiena. Eta ikusi behar da, zema jente dagoen eskaintza bakoitzerako, nahi ditugu talde orekatuak. Ez berdinak, baina bai talde orekatuak lortu. Orduan gero izango da gure azterketa, hausnarketa bat egingo dugu, eta gero izango zaizue bakoitzak nundi joango den. Gauzatxo bat ere argitu nahiko nuke, eta da, orain egiten duten aukeraketa da oraingo aukeraketa. Horrek ez die inolako aterik izten. Gazteegia dira orain erabaki potenteak hartzeko. Orain hartzen dutena da momentu honetan eta beraientza dauden egunean egokiena dela. Baina horrek ez du nahi esan batek egiten baldin badu, adibidez matematika aplikatuak gero ezin izango duela matematika akademiko batekin jarraitu zintzietako batxilergo batekin. Bai, du. Esan dizudan bezala, edukia berberak izango dira, eta aldaketak egin aldira, gazteegia dira orain erabakiak hartzeko. Orain egiten ari garena da lagundu beraiei, une honetan beraientzat komodoena, gustokoena den hori bilatzen, besterik gabe. Ateak irekitzen, baina ez ateak izten.